Ni uste dut bi bide daudela, lehentzei tortu behar da, zaila dela, komunikabe gazteleraz nagusiki, gazteleraz, ia erabat nagusiki gazteleraz diren komunikabeetan, euskararen presentzia sartzean iguatzen naiz, itxi baino lehen, noski, Salutrek izan zen egineko azkeneko zuzendaria, eta nila egunkareko zuzendaria nintzela, bakin izketan behin ez, komentatzen abertza aukera zegoen eginen euskara gehiago sartzeko, eta balako ingurun baten, egin ez batzen olako forum baten, berak esan zuen euskara gehiago sartu ezkeo Euskal Herriko zona haientzat garrantzitsu ziren zona batzutan, salmentak berengo zutela. Eta pentsatu nire, arrazoi berberengatik, Noticias de Gipuzkoa egunkarian, orain dela gutxi Gipuzkoan sortu dena, izena ere, erdera sartu duena, mila justifikazioengo dira, sare badelako, kate badelako, talde badelako, baina ja orain dela eta piko urte, bai eginek eta bai deiak eta bai eginek, kronologikoki, erakutsi zuten prensa tipo batek gutxienez izena euskaraz hartzen zula, ez baina 2006 horretik batzuk izena gazteleraz jartzen ari dira. Pentsatu eta arrazio hori bere izango dela, Noticias de Gipuzkoak ere, esadako Gipuzkoan, porzentualki euskaldunena den zona, Bizkaiarekin paren ja, gaztelera modu nabarmenean eta euskara oso modu kaskarrean erabiltzen dutela. 2007-2006 urtean, egunkari berri bat jaiotzela nagusiki gaztelera zaruteko Gipuzkoan, gainera esan dezakegu atzetik daukan kapitala, nolabait kapital euskaldun zalea dela, Euskal Herri zalea dela, abertzalea edo euskaltzale, baina bentsat, gure herriaren zalea, ez dela diari 66ek edo ez egunkarik hemen indako interbentzia raro bat, harrigarria da, esanguratsu ere bai, zorezki eta adierazgarria ere bai, ze euskara porcentaje gutxi erabiltzen dut. Eta guatzen naiz, hori, Salutrek izaten zuelako eginen garaian, es que si meto más castellano, perdemos ventas en zonas que para nosotros son importantes. Esaten zuen, ez derrigorrez kuantitatiboki, baina bai zona kualitatibotan, ez? Egon nahi zutelako Euskal Herri osoan eta hegoaldean, eta hori zelako, ez? Gaztelera zela, leku batzutara sartzeko modu akarra. Beraz, aitortuta zailtasun hori, de facto zailtasun bat dago. Hemen asko kostatzen ari da euskara sartzea komunikabide idatzietan, baina bestelakoetan ere, irratietan ere, kenduta irrati publikoak Euskal Autonomia Elkartean eta iniziatiba sozial pribatu batzuk, gehiago soziala pribatu baino Nafarron, Euskal Herri irratia eta Bizkai irratia dukago hemen, eta gero oso irrati lokalak elitezke, euskara zituten, baina irrati handiak, ez da espaldin irrati handiri sortu, baina sortu litezkenak, azkeneko urteetan sortu dienak, edo Espainiako irrati nagusiak hemen dazkaten programazioetan euskara oso gutxi sartzen da. Hori konparatzen badu Kataluniarekin, Katalunian zer kateak eta bertako informatiboak katalanez ditu, eta kope kateak, Katalunian kope kateak, gezurra ematen badu ere, edo zinezkaitza ematen badu ere, Katalunian kope, Kataluniako albistegiak katalanez ditu. Orduan, nola sustatu panorama horren aurrean, kontuetan hartu da euskaldunok eguneko eta 3, 5, 6, segun zeinek baten duen zifra, eta ze optimismokin diardun eguneko 5, 6, 7 garela, alegia, minorian gaudela, eta lontzaila dela minori batek, hizkuntza bat best denbora labur baten, maiori batei ezartzea edo erabiltzen bultzatzea. Nik uste dut, gure hartan dauden medio erdaldunetan, ikusita bere kabuz ez dutela ingo, ikusita medio horiek bere kabuz euskara ez dutela ingo, eta indutenak, zerren dutenak, merkatuaren lege gorria ez dutela, lege gorria ez dutela, eta zein dutela, bado adibide bat, zabalik aldizkari bat bazean, aztekari bat dela gutxi arte, korreo eta diario kerdibuena kaleratzen zutena, badako baten etxiduna. Urte askotan, pensatu nahi, urte askotan diru asko galduta gero, esan dute, onaino jaunak, jaunanderak eta hobitxin godu. Eta gainera, aldizkari bat, orbain gabea, batzuk baukau orbain duen fama, baina aldizkari orbain gabea, gauza bat azkeneko remodelatu zutenean, astero begira, eta denbora pasa, eta oso dena horrela ere itxin da. Orduan, guzti hori guztita oso zaila dela, nik uste dut gauza praktiko atera behar dela. Ni bi bide ikuste ditut. Aurreneko bide bat, ardura sozialaren dei bat eitea Euskal Herriko, eta bide garbi bat, Euskal Herriko agintari partetik, asuntan kezka hori dauketan agintari partetik, alegia Gasteizkoen partetik. Nik uste dut, Ibarretxe lehendakariak hitzin behar dula korreoko zuzendariarekin. Ez dakit korreoko zuzendarik Ibarretxe lehendakarian hitzen edun. Ez dakit hitzen edun. Eta esan behar dio, eta Bizkaiko Diputazioko nagusiak esan behar dio, zure komunikabidean gaztelera nagusia da, guatzen eiz urte askotan bakarrik Juan Garziaren zutabe egiten zutela literatura
edo gaztentzako gehigarrian, edo kultur gehigarrian Juan Garziaren zutabea, bakarrik urte askotan hori bakarrik dut, ez? Eta gitu korreo hasiote den herrietako kronika batzutan zer sartzen, zer uste sartzen dula, diario gehixo sartzen du kroniketan. Eta esan behar diola, ardura sozialengatik, beste enpresari batzuei, beste gauza batzuta esaten zaien bezala, ardura sozialengatik, ona litzateke, planteatzea, posibilitatea, denborarekin, euskararen presentzia sozialki ere handitzen ari den neurri berean, zuek ere pixka bat euskara gehiago sartzea komunikabidean. Gauza parte, gauza real bat, esan Pujolek nahi zuen Katalunian filmak katalanez bikoiztuta eskaintzea, eta hortarako batzuen Meior eta banatzaileen eta gero exhibidoren konplizitatea, eta Kalifornia joan zen egin itzitea, Kataluniako generalitatean izena, gero zioten kasu handirekin, baina gauza egiten dira. Pujol joan zen Kataluniara, eta joan zen itzitea Meior hondiekin, Hollywoodko Meior hondiekin, esatea neko nuke, zue konturatzea, hemen badola hizkuntza egoera berezi bat, guk hizkuntz propio daukagula, normalen merkatu ez du funtzionatzen gure hizkuntzan zinema egintzaren proiezioan, eta nahi nuke zuek, kronikak diote, ez ziotela kasu handirik egin, eta sekulako lan euskatala horrein dikere Katalunian horiteko. Baina, nahiz esaten jokabidea, nahiz esaten ari Ibarretxe lehendakaria Korreoko kontseilu presidentearekin biltzeatik kontseilu koordinatuko du, baina badao modu bat, ardura bat, esate gizu, lehendakaria naiz, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako lehendakaria naiz, Euskadiko lehendakaria naiz, zure egunkaria nagusia da zona honetan, ona litzateke ardura sozialarengatik itzeitea, ikustea, nola, nahiz esaten ari inposatzea, nola zure komunikabideak eukelizaken jarrera bat, bizkat, realitate soziolinguistikoarekin batago etorri liteken jarrera bat. Ez dut hori zailo batin behar da, ze merkatuak egia esan ez du ere zikitzen. Korreok ez du galdu bere salmentan eguneko 25 ia euskara sartzen ez duelako. Hori ala da. Merkatuak bizkortu litezke edo ez, edo sustatu litezke edo ez, edo jarrera soziologikoak sustatu litezke edo ez. Katalunian, ontzen oso operazio interesantea ikuspegi soziolinguistiko batetik, periodiko de Katalunia da Z enpresarena, enpresa katalan bada, baina beti izan da enpresa katalan bat oso espainol zalea, esan ez da izan enpresa katalan gure terminologiara eta bertzale bat, Espainiako erregea alduten guztietan konbidatzen dute instalazioetara, eta makina berri bat zartzen baldin baute Espainiako erregea konbidatzen dute, eta erradazioa berritzen baute Espainiako erregea konbidatzen dute, eta esan hortan oso godoko kondea baino gutxiago ez izateko, horiek ere beti abiltzela Espainiako erregea konbidatzen. Horiek oso operazio politien zuten, Katalunian zuden ordu nabui betiko egunkari katalanezkoa, eta gero Gironatik gesten hasi zien el punt edo. Gaur egun Gironan, oraindik ere gehien saltzen den egunkaria, katalanezko egunkari bada, el punt. El punt horretazkoaren 9 bat edizio, Barcelonanek bauka bere propiata, Gironatik berantza hasi zien bizkat Kataluniako geografia edizio lokal batzukin hartzen. Hori, bi esperientzia hori zen. Abui, eta gero, el punten esperientzia, eta gero, egunkari lokal batzuk, el Segre Lleidan, eta Manresan ez naiz batzen aren, el No, eta holako zabatzuk, ez, lokal batzuk. Eta periodiko Kataluniak izan zuen. Hemen bado soziologia bat, Katalunia, bado soziologia bat, preston litekena katalanezko periodiko bat irakurtzeko, baina abui irakurren nahi zuna. Abui eukilezaken, marka bertzalearen gatik, eukilezaken marka ziu markaren gatik, betiko egunkari badelako eta zaila delako egunkari hori bizkortzen, eta periodiko Katalunia jarritzun martxan operazio izan zen, sortzea egunero eskaintziak eskon, espainolezko periodikoaren ondoan, katalanezko periodiko bat klon bat dena. Klon bat da, zekero Galizian bado ez da esperientziak, baina eta klon bat, hau da klon bat da, esan edu, gaztelera jartzen duten guztia adjetibo horrekin, egiten da katalanezko. Haiek beti izan dute guri, la versión en catalán no es más abertzale o catalanista que la versión en español. Es tan española, o tan catalana, o tan internacional, con la versión española. Gainera, are gehiago, hori egiten da, kazetariek gazteleraz idazten dute, beti gazteleraz idazten dute, eta gero makina baten bidez, ordenagailu programa baten bidez, itzultzen da katalanera, eta gero 18 minuturen ondoren, ja badao itzulita eta zuzendu da. Makina batek itzultzen du 1,30 gure hori. Bueno, hor, operazio hori Kataluniak, periodiko Kataluniak zuen presio sozialik gabe. Ez zeuden manifestazio kalean, ez zeuden firma bilketak, nik Pujolen agenda ez zautzen, ez dakit, badakit Kalifornian entzela, baina ez dakit ontzen Antonio Franco eta hauekin izketan, ez? No me suena, Franco kinda ditzen dut, ez ziote hori izan. Beraiek izan zuten bizio bat, izan zuten zea bat, jokaldi bat aurrekusi zuten, izan zuten. Hemen bado merkatua, katalanez irakurri nahi dituna, baina gaur egun eskaintzen denarekin pozik ez dauna.
Eta orduan, egin dezagun saio bat. Eta inzuten inbertsio milionario handi bat programa horrekin, eta lortu dute. Eta gaur egun periodiko Kataluniaren salmenten 40% katalanezko periodikoa. Zu baten zara kieskora, Rambla, eta dukatzu bi periodiko. Katalanezkoa eta... Bueno, hori da dide bat, presiorik gabe, presio soziologikorik gabe aurrera dena. Periodiko Kataluniak ikusi zuen jokaldia, eta ondo atazaio. Hore, vanguardiako daudek eskatuta, ze vanguardiakok nahi badute antzeko zezerrein, baina bigarrenak izango dira. Orduan, aurreneko aukera. Eta aukera elegantena gainera, da, modu diskreto batez, inor jakin gabe, herrietako agintariak, ez dituzke Gipuzkoako diputa nausia, Bizkaiko diputa nausia, itzaiten du bertako egunkariarekin, ez uste ardura sozialengatik gauza hauek batzutan itzaiten dut, ez dakiz enpresarioekin, ez dakiz laguntzak emateko ez dakiz eta gauza gestio egiten dira.